musika talde bat erabakitzekotan erabakiko nuke MC5. Garaianen arabera, ba, izan daitezke The Jam, The Who, Stooges, Radio Birdman, edo zein, ez da? Baina beti bueltatzen nahi izan MC5 entutera. Gehien entzun dudan dizka izan da Radio Birdmanen Aloha Steve Appears. Hori izan da beti nire kaskoetan entzun dena, patinatzen nuenean, ikastetxera juten ditenean, beti hori izan dut peinda berriz kaskoetan eta hori, gainera zuzenean ikusi nituenean Radio Birdman pila bat unkitu nintzen eta bai, hori izan da gehien entzun dudan dizka eta hori izango nintzen. Ba, gustoko dudan kantu bat? Hau ere, ba, momentuaren arabera, ez da? Orain azken aldean Ramones berriz entzuten ari naiz eta The KKK Took My Baby Away, hori melodia hori asko gustatzen zait, letra ere divertigarria egiten zait eta hori esango nuke. Oso melodikoa, oso kantagarria eta oso hori, oso dantzatekoa. Sumisión City Bluesen obedece. Pelak abesten du hor, ez dakit esaldi osoa hola den, baina si respira obedece eta iruditzen zait latza. Gainera hori haiekin haien azkenengo kontzertutako bat egiteko aukera izan genuen eta izan zen brutala. Hau bai, hau argi daukat. Niretzako da Xabi Señorno. Urte pila errepidean, kontzertu pila egiten, talde internazionalekin ere musikari izan da, edo furgoneta eramaten ere bera ibiltzen da, eta iruditzen zait musikaren mundua bihotzez sentitzen duela eta horrela transmititzen du. Eta egia esan referente zuzena da. Gehien entzuten duena da biniloa. Eta txikitan ere gehien entzuten duena biniloa zen. Etxea garbitzeko beti biniloa jartzen genuen eta etxea garbitzeke eta biniloa beti bukaeraraino. Gaur egun ointxea hasi naiz pixkat musika digitalki jartzen, baina hala ere kotxean oraindik CD-a jartzen dut eta gustatu egiten zait. CD hartu, begiratu, letrak irakurri, argazkiak, iruditzen zait produkzio oso politak direla eta horrela maitein. Mugan bizi garen ez hemen desberdin du ingo ditut. Ebroren iparralde dut funda, Barakaldoko El Tubo erabakiko nuke. Areto txikia, oso hurbila, bakizu bizerdia eta rock and rolla lokatzekoa, ezta? Eta oso polita. Pare bat aldiz jotzeko aukera izan dugu eta ez dakit berriro bueltatuko den, baina bueno, pena handiz izan beharko diogu agur horrela bada. Gero Geldorado ere beti izan da leku oso magikoa. Eta guretzako ba behin autobusa eraman genuen gurekin, ez? Horra juteko aretora eta oso kontzertu honak bizi izan dituguan. Eta Ebrorotik hegoalderuntz esango nuke Estereo, Logroñoko Estereo. Kontzertu hau ikusteko, bueno, beti dago, ez? Ba, areto txikia edo areto handia edo bakoitzak badu bere xarma. Niri bietara gustatzen zait, bietara jutea gustatzen zait. Esan barra dukat hori astero jutera izela kontzertutara eta gehien bat juten naiz lehen aipatu dudan betzala Estereora Logroñon, bertan daukadalako eta beste are Geldoradora. Geldorado da areto favoritoa juteko kontzertuak ikustera. Ez da ikusi dudan honena, baina bai gehien markatu nahuena eta izan zen Stooges ikustera jo nintzenean 2010 izango zen. 17 urte nituen, Madridera jo nintzen ikustera eta ez ziaten sartzen utzi. Hori izan zen niretzako gehien markatu ninduen kontzertua. Ba, hori primeran gogoratzen dut, hori izan zen DBH-ko lehenengo mailan, azoka bat antolatu zuten Oiongo ikastolan eta bertan erosi nuen Kuraiaren Piztu da Piztia. Eta ba hori lagunek ez genuen ezagutzen, baina denak ari ziren diskak erosten eta niri portadagatik erosten nuen. Hasieran korroto nuen, ez nuen aguantatzen, ni ba hori momentu hortan The Who eta beste estilo batzuk gustatzen zitzaizkidan, baina gero denborarekin argi eta garbi, ez, nire referente bihurtu dira. Hau, esan dutan bezala, kontzertutara maiz juten naiz eta normalean saiatzen naiz ekonomikoki alba dut diska erosten, eta azkenengoa erosi duena izan da The Minis, australiarra.